Joko ona, gure egonezinen egongela. Hau, pakaixo, ongi etorri Joko onaren laugarren demoraldira, kapitulu berria hementxe dugu, badakizue Gaztaren YouTubeen gaudela, baita Spotifyn eta EITB podcasten ere, entzuteko aukerare baduzu, eta entzun duzue, gure egonezinen egongela dela, bai, horixe da gure podcasta, onatortzen gara, eta gure egonezinak, gure hausnarketak, gure keskak, denak botatzen ditugu, nik uste nahiko modu askean. Edo, espero dut bai, etzola Salvador. Kaixo, nik behintzat bai. Ados, bale. Loren, ekane bilela baitia. Aupa, Ainhoa Victoria. Ze moduz, neskak? Oso ondo. Ondo? Zuk ez ondo. Bai, gaur gainera gure egon ezinetako bat bada igual elikadurarekin dugun harremana, dietak eta bestea, eta, hortarako, gonbidatu bat ekarri dugu, noski, beti bezala. Guk baino gehiago dakien pertsona bat. Bai, Etxeberria, kaixo. Kaixo. Nutrizionista, dietista, bega honegin, zure Instagram kontua, eta zure podcastare bai, Baraua Hautsiz podcasta, badozu hori bai. Baitare. Ongi etorri, eskerrik asko tortzegatik. Zuei. Bueno, dietak eta zenbat kontu, ez dakit kabituko garen, hainbeste gauza kontatzeko, baina hasiko gara, nik uste dut, zuk botatako adierazpen batetik, eta nahiko interesgarra iruditzen zait. Elkarrizketa batean adierazpen hau egin zenuen, inork ez dauka harreman osasuntsua elikadurarekin. Wow, inork ez dauka, zergatik dioz dure? Igual triple bada, ez? Baina uste dut gure gizartean behintzat ala dala. Bereziki emakumeengan esango nuke, nire esperientziatik edo nire ingurutik, baino mundu guztiak egiteitu kondukta arriskutsu gisa definitu ditzakegun patroiak, bai gehiagik jandutelako hurrengo gunean kirol gehiago egin, edo kirola egin, edo gauean gutxiago afaldu, edo ez afaldu, edo olako konduktak oso ohikoak dira, ez? Orduan, nik uste inorrez dagoela harreman hona dunik. Eta konstiente ez gara, ez? Adibidez, igual gutxi afaltzarena, igual ez, modu inkonstientean egiten duzun. Oso normalizatuta daude. Bai. Zuek, olatz, Lore, ze harreman duzue? Eske, ez dakit, osasuntsua gian ez, baina bai disfrutatzen dudala asko nik janari goxoak jateaz, eta bai ez naizela mugako pertsona bat, esan nahi dut, ez dudala eramaten elikadura osasuntsua edo era zorrotz batean, gustatzen zait litxarreriak jatea eta bar, baina bai hori janosteko erruduntasun hori bai sentitu detela, adibidez. Hor bai konektatu dut esan dezunarekin. Bai, nik bai. Osea, nik danatariko jatzen dut, eta bai pastaina eta askotan gauetan nik alderantziz, gauetan gehiago jaten dut. Eta gustatzen ganera afaldu ostean, txarrikeri jatea. Eta bai hurrengo gunean, errudun sentituten zara zetin jozu, momenturik txarranean jandotez txarrikerik, ezta? Pastan dena da gero oso bagana zela, orduen hurrengunean astuitin jat, eta hurrengo gauan osta beriten dut. Memoria falta. Baina hor badago baita, ez, argalizetearen behar hori, necesidade puntua da, ez? Ez dakit. Ez dakit litxarkerin bat jatea zer da, osasunari begira gabiltzalako edo gure gorputzari begira? Inorri ez zaio inporta bere osasuna, ulertu dadilakako etxen artean, ez? Baina zentzu hontan inorri ez zaio inporta bere osasuna, eta inporta zeguna da argal, eta eder egotea dalako gizarteak gure gandik eskatzen duen hori, bereziki emakumen gandik, baina gizonen ganere geroz da presio estetikoa handiagoa dago. Beraz, gominolak jate baditugu, kezka ez da diabetesa, kezka da gizentzea, kezka da itxusitzea, ez? Berdindu ditugu gizarte hontan edertasuna eta argaltasuna. Eta osasuna ere bai, baina nik uste estetikoagoa dela, osasuna aldetik baino. Eta gero badago baita termino bat, dismorfia, edo gorputz dismorfia, ez dakiz zer dan, zeri egiten dion referentzia. Dismorfia deite zaio azkenean zuk zure gorputzarekiko daukazun pertzepzioa ez izatea erreala, ez? Askotan esaten da, anorexia edo bulimia nerviosa daukaten pertsonetan oso
ohikoa dala, ez, beraiek oso argal egon arren, ispiluan gorputz lodiago bat ikustea, baina uste dut hori gutxi edo gehiago denoi gertatzen zaigula, ez? Nik esperimentatu detelako lehenengo pertsonan, kirolaen egin eta gero argalago ikusten naiz eta Hori ez esan duten behar argaldu. Egia da. Bai, argalago ikusten zara. Bai, kirola inostean, de repente, ondo. Ta ez dauke zentzurik. Eta resaka egun batean gaizki. Eta hori da. Hori ni bai. Osea, laguntzen du gorputz ez dago lagundu egun Bai, hortan, baina aparte, ez, resaka eguna igual jaten dezu, pues ez dakit txokolatea, ez dakit ni resaka egunetan makarriak tomatearekin, orduan, egun hortan, gaizki. Bai, orduan, claro, pues dismorfia da hori guztia. Osea, azkenean estetikak agintzen digu nolakoa izan behar duen gure gorputzak, eta nola ez da izan behar duen modukoa, ez dugu ikusten benetan dan bezalakoa. Zuek ikusi duzue zuen burua identifikatuta? Bai, nik uste dute hori, ispilua gu gerala ez, gu segun nola gauden, horrela ikusiko dugula gure burua. Resakagunetan, dena ikusiko duzu ilunago, daukazun gorputz txarrarekin eta etzea ikusiko egual super ondo. Baina bai, nik uste gehiena hemen daukagula, eta hori gizarteak sartu dizkigun ideia horietan, eta body shaming, eta emakumeen, hori, lehen aipatu ezuen presio estetik hori, hemen aipatu izan dugun begirada maskulinoaren historia ere tarteko, gauza asko sartzen diala, eta gehienak eraikiak direla, zeren, jakina da duela hainbat urte lodi izatea zela edertasunaren kanona, orduan, pixkat random da hau ez. Oin guztiz kontra, osasuntxu egotea argal egotea da, eta ederra izatea argal egotea da. Orden oin kontrako oin lodifobia dugu danok, gure barik, eta sustatzen dugu askotan konturatu barik. Eta, behitu, beste gunan akordan nintzen dauela Instagram bat kroketamente, izena hori asko gustatzen eta lodifobia bukatzeko bideo lan humoretsuak egiten deuz, humoretik ikusite, oso polito da, sin más. Uste tantzez lan bat egin dutela orain, gordaz. Oso ondo da. Eta bera, ikusita duket, eta oso interesgarria da. Egia da Madrilen dauela, momentu enten ez dakite gurera iritsiko. Esan barrun, badatorrela, baina joan zen. Ja, bueno. Beste hilabete bat. Gure salto, gora salto hau. Egia da. Baina, bai, Madrilen izan die, eta bai, irutzogat, biak die, biak Teresa López eta Mara Jimenez, vale. Eta bai, oso interesgarria da, nola egiten da bien, pixkate euren buruaz barre, eta baita, ez, kritikatu, ze barrenatuta daukegun lodifobia, danok daukegu. Eta gero, badau beste termino bat, Maili, body positive, baina zuk aldarrikatzen duzu body neutrality. Bai, body positive mugimendua duela urte batzuk sortu zen, pixkat aldarrikatzeko kanonikoak etzian gorputz hoien edertasuna, ez? Eta uste dut sortu zen momentuan oso garrantzitsua izan zala eta indarra handia ukizula, ze horrek egintzun nolabait saretzea normatik ateratzen zian gorputz hoiek beraien artean, baino iritsigea uste dut estremo batean non edertasuna bilatu behar degun toki guztitan, eta ez da hola, ez? Gorputz guztiak ez dira ederrak, etxe guztiak ederrak ez dian modu berean, eta ez da ezer gertatzen. Orduan, gaina uste dut oso sufritua eta oso frustrantea dela bere gorputzean eroso ez dagoen pertsona bat izatea bere gorputza maitatzeko. Ez? Osea, zu gorroto dezu, eta gorrototik maitasunera kilometroak eta kilometroa daude, ez? Orduan, nik horregatik aldarrikatzen dut body neutrality mugimendua, gehiago dijoalako onarpenetik, horrek ez du esan, ez dago nik kilometrorik gorrota eta onarpenaren artean, ez? Baina uste erresagoa dela eta errealistagoa dela, baita ere, ez? Onartzea gure gorputza dan bezalakoa, eta onartzea inkluso egongo diala gure gorputzeko gauzatzuk eta ezkiguna gustatuko, eta ez dela ezer gertatzen. Baizik eta kontziente izan behar degula, eta horrek ez ezala eragin gure gorputzari min egitea. Ja, jode, oso interesantia. Ez que esan onartzea errezagoa, askoz berrezagoa da maitetzea. Hori da. Horretan oso. Gero igual onartu ostean igual iristen zara hori maitatzera. Hori da, baina ez da frustrantea izan maitatu behar dut eta zu beste puntu batean zaudela.
Real foodinari buruz ere hitz egiten da. Zer da, ze aurpegi. Ziruditzen gatzu real foodin termin hori. Eske gorrota handia diot gaixoai. Bai, Ez, uste oinarrian oso teoria interesgarria dela, baina uste praktikara oso modu radikalean eman dela, eta mina handia eragindula bereziki normatik aldentzen den komunitate hortan, ez? Ordun noski, nutrizionista bezala beti aldarrikatuko dela barazkiak jatea, lekaleak jatea, frutu lehorrak jatea, baino uste osasunaz baino gehiago gustatzen zait ongizatea hitz egitea, ez? Ta ongizateak gauza gehiago kontenplatzen ditu osasun fisikoa zaratago. Ordun uste ezin degula, naiz eta nutrizionistak izan eta adituak izan elikaduran, ezin degula elikadurara mugatu. Ze bizitza ez da elikadura bakarrik. Bizitzak askoz alor gehiago dazka, ez? Ordun zai gustatzen, hori, oso espezifikoa dalako zentzu hortan, eta beste guztia zazten dalako. Pikara magazinen bai, hitz egiten zabien horri buruz, kasetere batek Lola del Gallegok esaten zaben lagundu zauela, ez? Real foodinak dietak eta kritikatzen, baina aldi berian gaieta prozesatu bat jaten baduzu errua sentitzea. Ostras, azkenean pixu handia dakar horrek, ez? Orduan, zuk esandakoan arira, ez? Dietaren diktaduran bizi garela iruditzen gatzue. Bai, eta galdera, gainera, eta gainera sistema honen perbersioetako bat iruditzen zait, guk, naiz eta jakin, supermerkatu batean erosten duguna, edo denda txiki batean erosten duguna, batzutan ez dela bio-organik horlako ezer, baina nagian ezin degula beste gauza bate erosi momentu puntual batean, eta gainera errudun sentitu bar gerala, guk hori konsumitzen dugulako. Osa, irutzen zait sistemaren beste trampa bat, ze guk ere ezin dugu koherentzia mantendu euneko eunera jaten dugun guztiarekin denbora guztian. Orduan, real fooda igual per se ondo egon daitekela, baina exigentzia bezala gure buruari jartzea trampatia iruditzen zait niri. Eta baita lortu da kapitalismoan sartzea hori eta supermerkatu batera zoaz, eta gure barik, gure dozu ikusi etiketan bio, eko, ez dakizer, pentsetan, hau da osasuntzuagoa, hau ez dakizer, eta igual ez da, bai eminten dutzue, edo sin gluten, glutenak igual loditu eran ingo zaitzu, orduen sin gluten, eta igual ez hauz arrutze batzuk erosten, eta sin gluten, hombre, eske arrutzek ez deko gluten egite por si, baina, eta igual etiketa horrekaz, itxura gaitik, imingotzue garesti hau, eta baina zuk hori gure dozu erosi, eta ja buruen sartu hundedeko gauzolako gauzek. Eta ez dakit ezagutzen duzuen aplikazioa, zuk seguru baietz. Juka izeneko, nire amonak eukizun aplikazio hori ez dakit jarraitzen duen, baina behartzun ez. Ikusi nahizun, ez dakit QR edo zerren bitartez... Bai, nireko juka. Analizatzen du produktu bakoitza eta esate dizuea osasungarria dan edo ez. Horo nire amonari gustatzen zaio hori behiratzea, gero nahi du nahiteko. Baina... bentsat nahi du nahiten du. Nik eguzkitako kremak eta pasetan da jotez jukatik. Ez que normalean eguzkitako kremak pasetan zuz eta danak dire txarrak. Esango dizut ere, ez nukela eukiko konfiantza itxua hortan zen. Ez, hombre, ez. Gauza horiek askotan ere erosita goten dira, eta marka asko ordaintzen dute eukitzeko ezakitze babes, zuk jakingo zu hobeto, baina nidakidan arte, menez dago ezer, purua. Bio eta hoiekin fidatu behar dugu, edo? Danetik. Argi dago hor marketing kanpaina oso handi bat dagola, eta askotan, ez, klaro, zuk bio zure etiketan egoteko ordaindu behar dezu ekoizle bezala, eta ekoizle txiki batek pestizidai gabe ekoizten badu amezketan baserri batean tomatea, ezin badu ordaindu bio sello hori, salduko du tomate bio sellorik gabe, ordun. Izan daiteke referentzia bat, baina ezin dugu itxutu ez da ere, eta ustet koherentziak beste nun baitetik jumardula, gehiago bertako produktuak kontsumitzetik, garaiko produktuak kontsumitzetik, eta ez hainbeste, eta ojo ez, ustet sistemaren zaintzara begira agroekologia helburu bezala auki behar degula, ez? Baino agroekologia gehiago dago larun batetako merkatuan eta ez supermerkatuko etiketetan. Bai. Eta ze ardura dute edabideek gai honetan, ze dieta mirari horiek
aldiro viralizatzen die eta edabideen eskutik datoz beti. Hor zerrin leike, zergatik, ze asmo dago bertan? Ekonomikoa. Edabideak bebai edabide asko nor da akzionista edabide horretan. Ba, igual, produkto X batzuk saltzen deusen enpresa totxo bat, orden. Edabideak ase... Baita, gaina modak dijoaz, eta orain da keto, eta gero da paleo, eta gero da zakizer, eta da milagrosa mundu guztiarentzako onuragarria eta zakizer, eta igual zuretzat bai, baina igual niretzat ez. Eta askotan fedea hundigia diogu bestei. Ez, askotan gure gorputzakin nola sentitzen gean, eta jo, hau jaten detenean ondo sentitzen naiz, eta hau jaten detenean puztu iten naiz, ez diogu kasorik iten. Oain, edabide batek esate badu, zakit, matxa ona da, antioxidantea dalako, denak matxa erosteagoaz. Ba, igual ez? Osea, edo igual ez daizu gustatzen. Bai. Bai, Holanda. Bueno, nutrizionista bati entzunion Raquel Lobaton da bere izena, Mexikoko nutrizionista bat, 20 urte emaz ditugun dietista bezala, dietak, errezetatzen ez dakit, edo gomendatzen, esango dugu, pixua galtzeko, ze berak ikasitekoa zan hori, pixua galdu behar zabien, euren helburua, bere pazienten helburua edo lortzeko. Holaxe ikasi zauen. Zuk hola ikasi dozu? Desikasi egin behar izan dozu edo? Bai. Nik pasadet karrerako 4. maila guztia kaloriak kuadratzen. Wow. Ta nik zenun, nik urte hori dedikatu izan banio psikologia ikasteari. Ez dakit, osea, pazientearekin nola erlazionatu, gorputzan iztasuna, mugimendua, hortara dedikatu izan banu, askoz produktibo galitzateke karrera. Ze azkenean gainak kaloriak kuadratzen dituzu ordenagailuz, eta gerora, bai, desikasi behar izan dut, nik eta nerekin ikasitako guztiek, edo, nahi izan dutenek, baino ofizialak hortik bideratzen zaitu. Eta bada aldaketarik oin azken aldian ikusten duzu nutrizionisten artean, edo ez dago asmorik. Bai, ez esatea ausartuko nintzake, egia da gaur egun alare nutrizionista gehienak edo lana topatzen duten gehienak topatzen dutela kirolarloan. Orduan, klaro. Yeah. Ez? Osea, hor dago justifikazio bat nolabait, nola kirolaria zean kontatu behar dizkizut kaloriak. Yeah. Ez daukat erantzunik hortarako, baino da en plan, hor, iskinan, bazpare. Orokorrean bai esango nuke beste kontzientzia bat dagola, edo nire inguruan bai perzibitzen dut, baino aldi berian askotan gertatu izan zait, konturatzea burbula baten bizi naizela, eta errepente realitateakin kontra itezu, eta ikustezu jendean nola da hon, eta esatezu, wow. Orduan, esango nizuke baietz, aldaketa bat ematen nahi dela, saretan presentzia ere geroztan nabarmenagoa da, Biki, Estefi, referentzia bezala badaudenak, baino. Bai, zare sozialak... Baino, astidu egi, ez da? Bai. Zare sozialetan nik uste dut kontrako, badago, korronte bat, nik egia esan lodifobiari buruz informazio asko jaso dut zare sozialen bidez. Eta justo kontrakoa ere bai, influencer asko, euren dietak gomendatzen, eta hori guztia. Nola lortu, nortzuk dira adibidez zuretzat erreferenteak dienak, eta guretzako ere erreferente bilakatu bai jazkenak. Jo, nutrizionista bezala, Estefi eta Biki, esto es nutrizion kontua daukat elkarrekin, eta gero bakoitzak berea, Raquel Lobaton ere jarraitzen dut, Donostin adibidez, Gabriela Uriartek eman du kriston aldaketa azkeneko urtetan eta ikaragarri pozten naiz, ze jende askoren referentea da, eta gero daude aparte, edo nik aparte klasifikatzen dut, lodifobiaren aurkako mugimenduan dabiltzanak, bai Mara eta Teresa, gero amerikano batzuk ere jarraitzen dut izena ez dakitenak, baino... Mugimendua badago. Mugimendua badago. Eta zuk adibidez, nutrizionista bezala, norbait juten bada, zertan zentratzen, zer galdetzen duzu, zer da zuretzat garrantzitsua? Niretzat garrantzitsua da jakitea pertsona horri zer gustatzen zaion, zer etzaion gustatzen, ze bizi ohitura ditun, ez? Ze azkenean, esate dizute, bai, pertsona horrek argaltzeko jan behar du ezaki zer, eta ezaki kuantos, baino, pertsona hori egunero jute bada lankidekin kafe hartzera, eta ohitura baldin badakate, ostiraletan kroketa bat jateko, ni kroketa hori kentzen badiot, kentzen, ez naizela horren aldekoa ez, baino, pertsona horrentzako drama bat izango da.
Amaiketakoa jatera dituta dagoen pertsonatia, amaiketakoa kentzea drama bat da, edo postrea jaten ez duen bati, postrea sartzea drama bat da. Orduan, niretzat oso garrantzitsua da ikustea pertsonarrek zeutura ditun, eta, guazen ohitura osasuntxuagoak kakotxen artean integratzea zure egunerokotasunean, baina guazen zure oinarritik abiatzea. Ez neretik, ze nereak zuri ez izu balio. Nik uste hori dela garrantzitsua ez, osea, beste pertsonaren errealitatearen gainean eraiki behar dezu, beste pertsonarentzako, menu bat kasu hontan. Bai, osasun mentala kontuan hartu behar dugu beti gauen. Hori da. Eta ez bihurtzea, osea, ezin zara bihurtu dieta baten preso, ze bestela ez du zertarako balio. Azkenean horrek suposatzen dizun estresa eta ematen dizun bajoi emozionalak eta igual ez dizu konpensatzen eta horrek ere igual ez du laguntzen janariakin harreman osasuntxua eukitzen. Claro. Ez eta ganera lortuko dozuna da, honek zuk esan dozuna lehen egon zala mexikana... Bai, Raquel Lobaton. Berak esaten zeuen zelan konturatu zen, argaltzen zeurien eta horretik eta urte bira, osta bere hartzen zeurien pisu ez, ez teulako esertarako baliolako dieta batek. Hori da. Bai, eta gero hemen kontuan hartzen ez dan faktore bat, eta nik Erasmusen Mexikon asko kaina handia mantziguten da, alor ekonomikoa. Guri han unibertsitatean esate ziguten. Pertsona batek antioxidatzailea jan behar ditulako astean 3 aldiz, izokina jateko esate baiozu, baina ez baldin badauka dirurik ez du jango izokina astean 3. Ez da, hemen dirudi mundu guztia superrondo dagoela ekonomikoki, eta realitatea ez da hori, ez? Orduan, igual kinoa ordez arroza sartu merkeagoa dela, eta ez dugu... askotan ere engantxatze gehala modetan, eta guain mundu guztiak aguakatea jan behar du, aguakatea datorrenean munduko beste puntatik, bai. eta bar, ez? Orduan, ez dakit, realitatea kontuan hartu behar dela, eta norberaren ingurua kontuan hartu behar dela. Eta bukatzeko, pixkat, elikadurarekin badakigu, ez dugula harreman osasuntxua, eta kirolarekin, ze harreman dugu? Ez dara. Hola da. Eski oso hor lotua dago gorputzakin azkenean. Osea, nik azken aldian esaten dut, osea, zein gustatzen zaio gimnasioa? Inorri ez? Baina hain mundu guztia gimnasiora dijoa, zergatik, praktikoa da, ados, baina zergatik goaz gimnasiora. Para que se te pone el butido duro, o sea, efectivamente. Nada más. Hori da, eta bost importa osasuna, orduan, Baina askotan esaten da, baina buruan zat oso ona da, oso ondo sentitzen. Esango dizuet, ni azken bola juna ezkero ondo loiteko, zeren loiteko arazoak izan ditut, eta horrek laguntzen zidan, osea, hori ere, bai. Baina kirolak, edozein kirol, osea, bai. Gure dut esan, igual burureko kirola egitea kalean, al aire libre, nahi polit baten, no sé. Problema da obsesioa, igual. Hori da. Bai, eta mugimendua beharrezkoa dela ez, baina askotan obzekatzea eta zerbait konkretu egin behar dugu, eta crossfitaren olatu agontzanean, mundu guztiak crossfit egin behartzun, igual zuri dantza gustatzen zaizu, edo pilatesa, edo yoga, edo mendira jutea, edo bizikleta, eske 1000 kirol daude. Ez hori da, barazkia gustatzen zaizkion pertsona bezala, ez desinisten, probatu dituzu denak, kirolakin berdina. Osea, egongo da zerbait gustatzen zaizuna. Orduan, disfrutetik egin behar da, bestela bizitza osoa sufritzen, bestelaren nahiko goza dazkau sufritzen. Nahiko incrossfit gure dut probeu. Ez que genta esten da zaten, que engancha, que no sé qué, probako dot. Probako dot. Hori deneti da, nire lagun bat gaina nutrizio ikasten ari dana, Maili, muixu hemendik. Beak esaten du, beak bai dauka ohitura gimnasiora juteko eta bar, baina engantzatzen dularena ez dula oso argi ikusten. Beha juten dala eta ondo, baina engantxea... Igual engantxea da, ez da monitoreak, edo engantzatzen da, euskalo. Gure kasuan ez. Bueno, gustatu jate zure filosofia, bizitzara etorri garela, disfrutatzera, guazen disfrutatzera pixkat. Eta orain disfrutatuko dugu pixkat Andrea Aranbururekin, Andrea. Apa, Andrea. Hola, gaixo. Ze meloia. Meloia. Hankanpuntetan basako naiz, eta gai hori ez dut ikutuko bestela ez gara sekula irtengo. Galdera badauket, igual egin ningo izu. Ikusen un instan, nutrizionista askok daukiela elikadura nahasmendun bat. Egie da? Oindala gutxi intziaten galdera, ea unibertsitatean, edo nutrizio ikastearen ondorioz, nire harremana gorputzarekin eta elikadurarekin hobetu zan edo ez, eta kontatu nintzen okertu zala. Eta egia da datuk diote, gazteen artean, elikadura nahasmendu tasarik altuena dagoela nutrizioko karreran. Wow, Beste gabe, olako zozer irakurri nuen, eta interesgarri zitzaiten, baina guain bai, hankapuntetan pasako geha. Eta etorri naiz, Malen Pazosen proiektue aurkeztea, behi da zer da, oso koloretsua, ze polita. Super koloretsua da. Malen Pazos da
mutrikuko ilustratzaile bat, 26 urte ditu, eta bere asmoa da ilustrazio editorial edo argitaletxetako ilustraziora dedikatzea, publizitariora gehien bat. Baina, bueno, hasi zama gutxinaka danok astengan modun, sekula ez do berak pentsatu onta dedikatuko zanik, zeratik berak esaten ziten, jo, eske ume txikiek ez dut esaten, handitan ilustratzaile izan nahet. Igual zuen kasun antzeko, musikarina, igual bai. Igual bai, ez. Igual hori errexago da. Ilustrazioa ez da, guain da ezagune, baina ez da inezagune izan. Orduan horregatik, bea beste gabe hasi izan, baina gero beste lanbidea zeukela, master bat ikusi zen instan, apuntatu zen, eta proiektu hasi zaio pila bat. Dozke jarraitzaile pila bat, egin da webgune bat, 3 bebikoitza malenpazos.com izenekoa. Eta niretzako ilustrazioak oso berezi die eta asko gusta ezait, koloretsu dielako, bizitza disfrutatzeko daulako, bai elikaduran eta bai kolorekin, hainbeste ilun eta hainbeste txurita beltz, gris asko dare, eta baita kolorek ere. Eta gainez gorputz, deformek irudikatzen ditu, eta gu alako seganez, oso aproposa eritxu zait. Entzungo dugu malen kontatuz, zergatik irudikatzen ditun olako gorputzek. Bai guztaentzate bai bestalde irudikatzea pertsona gorputz anitzak, ez? Batzutan handixauak, batzutan txikixauak, ile luziakin, motzakin, ile gabe, ile korporalakin, tatuajeakin, tatuaje gabe, normalian tatuajeakin, baina de todo. Osea, danak baraka igual forma antzekuak, osea, bai igartzen da, diala gorputz handixak buru txikixakin dola, baina ezaugarri ezberdinak aukitzea gustatzen zate bai, ilustrazio bakoitzak. Gero askotan edanak antzekuak izaten namaitzeuela, baina bai saiatzen nahi pixkat personaje ezberdinak sortzen eta ez izatiak edanak igualak. Hoizo gutxi gora bera Malenen proiektue, Malen Pazos da bere Instagrama, webguna ere badauke, eskaria jasotzea ditu, poltsak, kamisetak, nabakiten kamiseta zakit ondo ikusiko den, baina sartu, kulskusiatu, erosi, kastatu diru, eta disfrutatu. Gure euskal emakume sortzaien alde, gastatu, Amaitu baino lehen jake dietak asgauzen, tortilla de patatas, kipulegaz edo kipulabari. Kipulakin. Vale. Bueno, bixak. Neri galdetu ez duzu bakarrik? Baina neri bakarrik galdetu ez duzu. Ez da nori. Bale. Entzau, neri bakarrik. Niri gehiago kipulakin, baina, kipulabarik hartu. Neri biak gustatzen zaizkit. Kin. Beti. Timkin. Timkin asko, ia danok, baina, oso galdera kuriosoa. Ez zen lasai loingo galdetu gabe. Ja. Andrea, eskerrik asko. Bai, zuen, eskak. Urrengoen egongo gara. Bai, Etxeberria, eskerrik asko zuri. Asko ikasi dugu. Plazer ondixi izan da. Eta, nahi duzun arte. Urrengo arte orduan. Hori da. Lorenekane, eskerrik asko. Zuri. Olatz, mila esker. Zuri. Eta zuei danoi eskerrik asko hortxeotatik. Iritsuko gara. Bi aste barru. Agur, gerarte. Aio.